Biarritzeko Latinoamerika Festivala hasiko da larunbatean eta 29 bitartean 10 lan ikusi ahal izanen dira Latinoamerikako zineman erreferentziazko festivala da. Arratsalde on ikusentzuleok eta gaurkoan Maulera joango gara, bertan asteburu hontan Hitzaitz Festivalaren bigarren edizioa ospatuko baita. Iazko esperientziak hasi gozoren ostetik indar berrituta datoz, xehetasun guztiak Aitor Sagartzazuren eskutik jarraian eta bestalde iparraldeko elektrizitatean 20% hornituko lukeen Uain energia parkea sortzeko proiektuaren azterketa eta emaitzak aurkeztu dituzte elkargoak eta eskualdeak 2030 urterako martxan jarri nahiko lukete proiektua. Asteragoaz. Gaixotasun hemorragiko epizootikoa topatu dute Ipar Euskal Herriko bi etxaldetan, Azparnen eta Etxebarren, prefeturak jakinarazi duenez. Eritasun biral honek behiei eragiten die bereziki, baina ez da oso hilgarria, eta ez zaio gizakiari pasatzen. Azleek baina ezingo dituzte kabalak Hego Euskal Herrira edota Europako beste herrialdeetara esportatu. Ogeli Albert, kanboko suhiltzaile voluntarioak jazarpen moralagatik kasernako buruaren aurka jarritako salaketa artxibatu du Baionako auzitegiak. Martxoan, sexu diskriminazioa salatu zuen Ogelik eta gose greba abiatu zuen. Departamentuko buruarekin hitz egitea lortu ostean, utzi zuen greba bertan bera eta orain Baionako Ministerio Publikoak ez dio auziari segidarik emanen. Well, I don't know Chileans, but I know others like them. Los Colonos, Txileko film luzea miarritzen, larun batean hasiko den zinema eta kulturen 32. festivalaren gomita nagusia Txile izanen da urten. Dicen que puede oler a un indio a kilómetros. Leian dauden 10 film luzeen artean bi Txilekoak dira, gauza bera film laburren sailean eta Txileko dokumental bat ere. Lehiaketatik kanpo ere Txileko zonbait lan, Pablo Larrain zinegile txiletarra hemen izanen dugu Euskal Herrian Konde izeneko azken lanak Gidoio Berenaren saria irabazi du Veneziako festivalean. Bueno, fokus sobre Chile porque nos aprovechamos, bueno, por decirlo así, del cumpleaños del aniversario de los 50 años del golpe de Estado de Pinochet. Pinocheten estatu kolpearen 50. urte muga dela eta larun batean hemen miarritzen hasiko den zinema eta kulturen 32. festivalaren gomita nagusia Chile izanen da, hango herrialde bakarra da, literatura nobel bisari eskuratu dituena, literatura topaketetan preseski, Isabel Allende idazle txiletarra, larun bat arratsaldean bidea konferentzia eskainiko du, Salvador Allenderi buruz liburu erakusketa bat, dantza ikastaldiak ere, aste batez miarritze Hego Amerikako doinu eta erritmoekin biziko da, bertzeak bertze, Roberto Fonseca Kubako musikariarekin asteazken arratsean. Sariak ortziral gauean irailaren 29 banatuko dituzte, eta biharamunean sarituak izan diren lan guziak berriz ikusteko parada eskainiko dute. Biarritz eta Angelu artean kokatuko da iparraldeko olatuen energiaren parke berria, kostaldetik 7,5 kilometrora. 2030 urterako prest egotea da xedea. C'est un projet extrêmement stratégique en termes de production d'électricité. Estrategikoa izanen da iparraldeko elektrizitatearen 20% hornituko luke proiektuak. Eta xedea 2050 urterako lurralde osoaren beharrak asetzea, Uainen energiari esker. Biarritz eta Angelu artean 60 eta 70 metroko sakoneran eraikitzea onartu dute. Kostaldetik 7,5 kilometrora izan ere, horixe da planta honek beste antzeko proiektuen aldean izango lukeen berezitasuna. Itsaso zabalean kokatua egonen dela. Pour éviter tous les conflits par rapport à la biodiversité, par rapport à la pratique du surf, par rapport Urteetako ikerketen emaitza da, ez dio biodibertsitateari kalterik eginen, soilik 5 metro aterako da gainazalera, eta kostaldetek ikusezina izanen da, surflariek ere ez dute olatuetan aldaketarik nabarituko. Aujourd'hui, il n'y a pas réellement de ferme productrice.
Horrelako lehena izanen da Frantziako estatuan. Extrêmement forte lors de tempêtes, qui est un vrai problème à traiter. Problématique de la résistance aux tempêtes qui fait que pour le moment... Arazo nagusia ekaitzak dira eta orain teknologia esperimental ezberdinak aztertzen ari dira enbatei aurre egitea ziurtatzeko. Itsasazpiko kable batekin Baionako portura lotuko litzateke lehorrera. Parte hartzaileen artean, Azti, Rivage Protec edota Surfrider. 30% de l'électricité utilisée au Pays Basque, mais il y a aussi un enjeu industriel. Estrategikoa izanen da elektrizitatearen aldetik, baina baita Baionako porturako ere industriarako, eta jada 200 hektareako zonalde bat erreserbatu dugu portuan, dio zuzendariak. Hendaiatik Angelura 20 zonalde ikertu dituzte eta azkenean Biarritzeko itsasargiaren parean 2 kilometro karratuko zonalde hau hautatu dute. Mauleko hiriak hitzaitz festivala hartuko du bigarrenez asteburu honetan. Musika urbanoen ezinbesteko hitzordua estreinaldi gazi-gozoa izan zuten joan den urtean. Lehen edizioa, egia erran ukan dugu piskat euria, piskat bigunez. Me jendea etorri da piskat, izan da giroa. Egia erran nahi ginuen piskat jende gehiago izatea, bena... Euriaren gati kontzertu batzuk ezeztatu eta defizit handia izan zuten, baina eskaintzarekin jarraitzeko asmoz, urtean zehar jende berria batu zaie. Oso maite dit eta biltzaja nagusia bazena eta txarkatzen dute jente berriz eta etortzen iz batzordean. Elkarrekin gogoeta egin dute festivala erakargarriagoa egiteko. Musika estilo gehiago sartu dituzte eta publiko orokorrago bati zuzenduko zaizkie. Horretarako, larunbat eguerditik goiti eskaintzaren zati bat urririk izango da, eta programazio osatua lortu dute. Rockpen talde bat famatua frantziakoa Ludwig 88, Maulen etortzea guretako da placer bat. Gero CD Watcho, kumbia, raga, elektro, rap iten dute, giro musika, giro besta. Zot italians, egualde dira, reggae talde bat. Eta badaite Marta Ierbaz. Bermeokoak. Eta gero baduzu ere Le Vilvez Assassin dira feministak Parisekoak. Provokazaileak. Muntaketa betean ari dira egunotan. Aurten gainera ez dira euriaren beldur. 2 eszenatokiak aterpean izango baitira. Eta itxaropentsu dira. Animalekoa. Animalekoa. Kristonkoa. Eta ekia. Eguzkia. Bai. Ia dena prest da beraz, ostiral eta larunbat honetan, Maule dantzan jartzeko. Joan den urteko festivalak utzitako irudiekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte! Costako vibes, yo,